Bueno, Aimar, pitorre guzti hau eta gero, uste dut, kimetz datorrela, zaude prest jolaserako? Segun zegoela. Oso erresa zara zu konbentzitzeko, ia. Venga, guazen. Kaixo nire kalasker maitea! Kaixo Aimar! Ondo. Zemuz, Kimen. Ba, oso ondo, zuekin beti ondo ni. Eta gainera gaurkoan oso txintxo portatu naiz, ze kalaskan dagoeneko egin dugun jolas bat berreskuratzea erabaki du. Garrantzitsua izango da, egingo dizkizuedan galderetan, ez trabatzea. Ze trabatzen bazarete, globoak lehertzeko arriskua izango du. Badaki zer den, nik ere uste dut badakizula, ze patata beroa bueltan da kalaskan. Aimar, sustoekin, nola? Oso gaizki. Oso gaizki. Gaizki, nire bai, lasai. Hore ikusiko dugu. Beraz, zuek pres balima zaudete, eta etxean ere pres badaude, guazen jolastera. Bueno, ikusten duzu hementxe daukagula patata beroa, beraz, prest zaudete? Ez. Ba, sentitzen dutane, baina hasi egin behar dugu. Beraz, hortxe doa lehenengo galdera, Bota. zenbat entzunaldi ditu entzun dezatela bestiak Spotifyen? Pilo bat, milioi bat. Bai, nola kontzara. Eumila. Pixka bat gehiago, pixka bat gehiago. Irumila amar, irumila amabos. Espezifikoago? Irumila eta zazpireun. Oso ondo, hurrengoa bestia. Zenbat zeta daude ez. Lau. Nagitzean. Lau. Ez. Hiru. Hori da. Zein urtetan estrenatu zen Cars bat filma? 2000 bat. Ez, gehiago, pixka gehiago. Hori da, 2006 oso ondo. Zenbat urte beteko dituzte amaiztaldeak aurten? Amabos. Gehiago. Aimar, ze gertatu da? Bagoaz galderarekin. Venga. Zenbat neurtzen du munduko pertsona altuenak? 2 metro eta 30 mar. Gehiago. 3 metro? Ez, hainbeste. 2 metro eta 50 mar. 2 metro eta 50 maika. Hori da, oso da. Zenbat udalerri daude? Araban. 50 mar. Pixka gehiago. 50 mabi. 50 mabos. 50 mabalau. 50 mairu. Oso ondo. Zenbat arrain espezie daude munduan? Jo que zen milioi bat. Ez gutxiago, asko zure gutxiago. 50 mar mile. Gutxiago? 30 mar mile. Pixka gutxiago? 20 mile. Ez gehiago. 25 mile. Gehiago. 27 mile. Gehiago. 28 mile. Hori da, oso ondo. Zenbat kilometroko luzera du Urumea ibaiak? 50 mar. Gutxiago. 30 mar. Gehiago. 30 mabos. Gehiago. 37. 40. 43, 44, 5,5. Zenbat pasaitu Aimartzetak Instagramen, zenbat post. Hogei. Ez, bederatzi. Aimar, irabazi egin duzu. Zorionak. Bat infartorekin gainean. Hori da.